Bideo honetan, laukien inguruko teoria azaltzen da. Laukiaren osagaiak. Laukiak lau alde duten poligonoak dira. Eta lau erpin eta lau angelu beraz. Adibidez, karratua daukagu. Lau alde eta lau angelu. Angeluen baturak laukietan 360 eman behar du. Hiruan igusten denaren kasu, lau angelu zuzen ditu, 90 gradukoa bakoitza denera, 360. Laukiak salkatzerako orduan, alde batetik paralelogramoak ditugu. Paralelogramoek kontrako aldeak paraleloak dituzten laukiak dira. Adibidez, karratua daukagu. Karratua paralelograma bat da, kontrako aldeak paraleloak dituelako. Aldi berean, karratuaren ezaugarria da, lau alde berdinak dituela. Eta beraz, lau angeluak ere berdinak dira. Lauki zuzena, paralelograma da, kontrako aldeak paraleloak direlako. A eta A eta B eta B. Eta ondoko aldeen luzerak ezberdinak dira. Parekoak B eta B berdinak, ondokoak B eta A ezberdinak. Erronboak lau angelu berdin eta angelu zuzenik ez duena da. Hemen ere ikusten da. Paralelogramoa da, kontrako aldeak paraleloak direlako. A eta A eta hau eta hau. Erronboidoaren kasuan, ondoko aldeen luzera ezberdinak dira. Eta ez dauka ere angelu zuzenik. Ondoren, trapezioak ditugu. Bi alde paralelo dituzte eta bi ez dira paraleloak. Alde paraleloak, hau eta hau. Ez paraleloak, hau eta hau. Trapezio angelu zuzena dugu, bi angelu zuzen sortzen direnean lekuren batean. Kasu honetan, hemen. Hemen ikusten den bezala, hau ez da trapezio angelu zuzena. Ez delako 90 graduko angelurik sortzen. Trapezio isoszelea alde ez paraleloek luzera bera dutenean ematen da. Alde paraleloak goikoa eta bekoa dira, hauek ez paraleloak. Eta biek luzera berdina daukate. Luzera berdina balin badukate, angeluak ere berdina dira. Alde paralelorik gabeko trapezioari trapezoidea esaten zaio.